Jainkoak egun ondeizula, adiskide. Jesus bizi da, aleluia. Pasko igande santu eta zoriontsua opa dizut. Pasko gau behila ederrean hasirik, urteko iganderik ospetsuena du gaurkoa Kristau elkarteak. Pasko igandea. 50 egunez luzatuko den igande haundia. Liluraturik eta poskarioz berri honau entzun zuen Bart gau behilan Mateoren evangelioan. Larun bata igaro eta asteko lehen egunean, Maria Magdalena eta beste Maria hilobia ikustera joan ziren. Jaunaren aingerua hilobiko harria irauli eta gainean eseri zen. Aingerua emakumei honela mintzatu zitzaien. Zuek ez beldurtu. Badakit Jesus gurutziltzatuaren bila zabiltzatela. Ez dago hemen. Piztu da, berak esan bezala. Zoazte bizkor, haren ikaslei esatera, piztu da hilen artetik eta zuen aurretik Galileara joango da. Han ikusiko duzue. Horra, inoiz entzun den berririk oberena, jainkoaren egintzarik miresgarriena. Gizakien gorrotoak eta ankerkeriak heriotzara eraman zuen Jesus. Jesusek ez baitzuen atzera egin gizakien gaitzoien aurkako borrokan. Itxuraz, menderatu zuten Jesus. Porrot egin zuen Jesusen aleginak. Itxuraz, jainkoa bera ere isilik gelditu zen Jesuse gurutzean egin zion oihuaren aurrean, ene jainko zergatik utzi nauzu eskutik. Baote. Ez. Jainkoa mintzatu da. Beste inor mintza ez daiteken eran. Gaitzaren indarra menderatuz, heriotzaren lokarria etenez, eta Jesus hilobiti garaile atereaz. Bizi betera igaro arazteko. Nolako pozez oiukatuko zuten handik egun batzuetara Pedrok eta apostoluek. Jakin beza ongi Israel herri osoak, jaun eta Mesias egin duela jainkoak, zuek gurutziltzatu zenuten Jesusura. Testigantza harrigarri hori emateko ordea, bereiek ere benetan sinetsi beharra izan zuten. Jesus egiaz piztua zela, eta bete-betean bizi zela jainkoagan. Eta jainkoagan bizi zelako beren artean zutela betiko. Ez zitzaien erraza gertatu ikasleei Jesus piztua zela sinestea. 3 egun lehenago atxilotu zutenean zeharo izuturik ihes egin zuten. Simon Pedrok ukatua zuen, Jesus ezagutzen zuenik. 2 urte zarekin ibilia ziren, haren berri ona eta irakaspen zoragarriak entzunez, eta egintza miragarriak ikusiz. Ura guztia ordea, eraitsia gelditu zen, Jesus desagertzean. Alferrik izan ote zen dena. Igande goizean, Maria Magdalena eta beste emakume batzuk hor nun datozkien esanez Jesus bizi dela. Ikaslek ez zieten sinetsi, nola sinetsi alakorik. Pedro eta Joan hilobira ikustera joan ziren lasterka. Hilobia utzik zegoen. Barruan, oial zerrenda lurrean besterik ez zuten ikusi, eta buruan jarri zioten zapia beste leku batean tolestua. Pedro harritua gelditu zen. Joanek berriz ikusi eta sinetsi zuen. Ikasle sinets gogoraiek alere etxi behar izan zuten eta aitortu Jesus bizi zela. Ezin ulertu zuten eran, baina benetan bizi zen. Ez zuen inork ikusi Jesus pizten. Gertaera miresgarri hori ezin baitzuten gizabegiek ikusi jainkoagan gertatua zen. Jesus ez zen lehengo bizitzara itzuli. Piztu baizik hau da, izate bete eta beti erekora igaro, jainkoagana igaro. Jainkoa bere baitan murgildu zuen Jesus gurutziltzatuaren izate osoa. Horixe izan zen jainkoaren eta Jesusen garaipena. Gizakiontzat ulergaitza den garaipena. Nola hasi ziren orduan ikasle beldurti haiek goraki oihukatzen Jesus bizi zela? Jesus piztuak eragindako bizipen eta esperientzia zoragarriek bultzaturik. Ikasleen testigantza sutsu eta oldartsura
Ez zuten beren asmakizuna izan. Ez da Jesus ikusi zutela uste izaterainoko oroitzapen bizia ere. Batzuek ukatu ere egin zuten ikusten zutena, Jesusenik. Mamua zelakoan zeuden. Jesusek ordea, seinale asko erakutsi zien. Benetan bizi zela ohartzite zen. Ezin zuten lehen bezala ikusi, baina bai hauteman Jesus zela, benetan beren erdia zutena. Pake agurra egin, tarnasa isuri ziena, mailan ogia zatituta eman ziena, jainkoaren barkamena eta adiskidetasuna hotsegitera bidali zituena, esku oinda saietz zulatuak erakutsi zizkiena, beraren testigu izateko agindu ziena. Bizipen peikuskari horiek alere, ez zituzten izan sinesmen jarrerari gabe, fede aitorpena egin gabe. Gaurko kristauok ere, nolako poza izango genukeen, Jesus piztua zalako bizipen da esperientzia zoragarri eta bizkorgarriak izango bagenitu. Ez zinezkoa dela iruditzen zaigu. Baina egin batean guk ere izan ditzakegu, baldin eta sinisten badugu. Pasko igande haundi hontan, eskatu adiskide fede jarrera. Jesus piztuaren argiak ingura gaitzan eta haren arnasak bete dezan gure bihotza. Izan Pasko igande zoriontsua. Urren arte.